Aldatzen ez den bitartean legea. Legeak agintzen du administrazio kontseilua eta zuzendari nagusia lege biltzarrak izendatzea. Hori gauza bada, ez da? Eta hori horrela izanik ere, baldin eta alderdi politikoak bestelako jarrera bat edo bestelako joera bat izango balute beraien ordezkariak izango diren horiek izendatzerakoan, gauzak ere aldatu zitezken. Baina orain arte bezala segitzen baldin bada, alderdi politikoek modu nagusi batean, nagusiki, beraien espektatiben ordezkari izateko izendatu dituzten pertsona horiek, administrazio kontseilurako gehien bat, ari naiz, oso beraien hurbilekoak izendatu dituzte beti, ez da? Eta nik daukadan esperientziaren arabera, nik ikusi dudana Euskal Telebistan, administrazio kontseiluan, botazioak ez direla egin oso modu nominalean egiten dira, baina blokeka egiten da. Eta kuriosoa da, botazio guztietan alderdiak blokean botatzea, ez da? Parlamentoan botatzen duten bezala. Ez dago inolako bestelako ahots, ez dut esango diskordantea, baina ez dago bestelako ahots independiente, ez dakit, ez? Bestela pentsatuko nukeena, ez da? Botazio bakar batean gertatu da, legeen itzaldi honetan, alderdi batek proposatutako kide guztiek boto bera eman ez dutena, ez da? Behin bakarri gertatu da. Salbuespena da, legea konfirmatzen duena, blokeka botatzen da normalean, ez da? Orduan hori aldatzen ez den bitartean legebiltzarraren, ez dakit, ereduaren menpekoa edo da administrazio kontseilua, ez? Inkluso hitz egiteko erabiltzen diren manerak oso dira parlamentari bat, ez dakit. Oso kurioso da, baina nik ez nuen horrelakorik imaginatzen, eta are gehiago, parlamentario asko eta asko izaten dira administrazio kontseiluko kide, orduan, parlamentoak badu bere struktura Euskal Irrati Telebista Publikoa kontrolatzeko. Eta da, kontrol batzorde badago, han badago struktura bat, eta han badago debate bat, eta han badago esparru bat eta gune bat gauzak erabakitzeko eta gauzak eztabaidatzeko. Administrazio kontseiluak izan beharko luke hortik aparteko beste zerbait, baina azkenean apendize bada. Apendize da, hain zuzen ere, kontrol batzorde horretan dauden hainbat kide, daudelako zerean, ez da, administrazio kontseiluan. Tarduen, batetik bestera dago horrelako osmosi bat, eta pasatzen dira gaiak, eta oso menpekoa da, gaur.